Euskaraldia bertan da. Gehiagorekin Euskaraldia bertan da. Ni oso ondo, postasunagaz, egia esan, nik urte guztian hitz egiten dut nire klienteakaz euskeraz, baina gaur, ongo temporalarian asko gehiago, jente gehiago ikusten dago nire txapa, eta hitz egiten duzte, eta ganera lotzen da, hola, nire, eta euskera badakizu, bai, erdez baino lehen, dakit euskera, erdera edo euskeraz, eta oso ondo. Igartzen dozu orduan txapan eragina? Bai. Hauren artean egin dileak gehiago euskeraz, apurkan ikusten dut kalean egiten dela, nik zikera bere entzuten dut, hemen destu da txikia, azken baten, eta, entzuten da jenteari gazteari, eta niri postasuna boten dut egia esan entzutea euskeraz. Edade batera, eta nik nire bezaroan direz danak da edadekoak, ez da horren erreza, eta haurok gaur gozian, gizon batek, esan dozte hori ze, bera, euskaltegin ibitala, baina helduzan eran nori hori itxizela, eta bera zenera eta bera familia guztia euskeraz egiten dola berak izin duela. Egoin zauen txapa, belarri bizi. Eta, ez da erreza, batzuntzako ez da erreza. Eta, ganera hemen irian uste duten gitxiago egiten dela, pasadan egunean, beste bat etorri zazten, berak euskeraz hau zer egin zauen, eta nik entzuten duten euskera egiten duela, nik egiten dut bere bai euskeraz, eta orduan, berak esan zauen, ze erraro ikustea hiri batean, holan euskeraz egitea. Isabel, enteratu zara ostiral hontan, abenduaren 4ean, Berbaizuk manifestazioa deitu dula? Bai, enteranaz telefono bitartez, interneten bitartez enteranaz dagoela. Eta, ia, biztasuna, Parte hartzeko prest orduan, eta... Bai, nongo gara.